Alexander Gabilondo etorri zaigu eta Moodle-en erabilera intranet moduan. Bai, egunon. Bueno, nik proposatzen, bueno, ekarri dudan proposamena, proposamen txikia da, alde batetik Moodle-en aldetik bigarren mailako erabilera da, dela erabilera administratiboa, noski importanteena da erabilera pedagogikoa, baina bueno, Moodle tresna bada eta gauza askotarako balio du eta kudeaketarako ere balio du. Eta nik aurkeztuko dena da erabilera kudeaketarako erabilera bat, batez ere lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzako ikastetxei begira, baliabide gutxiko eta baliabide gutxiko ikastetxei begira. Ikastetxeak digitalizazio prozesu batean sartuta daude, batzuk ritmo batean, beste batzuk bestean, eta digitalizazio prozesu hortan puntu importante bada komunikazioa paperetik digitalera pasatu behar da, eta gero bestalde batetik errekursoa baliabideak ere digitalak izateaz gain, edozein tokitan non nahi eta noiz nahi erabiltzeko aukera eman behar da. Eta horretarako eskolek web horri erabiltzen dute. Web horriak eskaintzen du informazioa, eskaintzen duen bat zerbitzu, eta ikusten da informazio eta zerbitzu horietako batzu pues era mugatuen eskaini behar direla. Bakarrik gurasoentzat edo bakarrik irakasleentzat, bakarrik, eta horretarako erabiltzen dira sarbide mugatuko horriak. Sarbide mugatuko horria egiteko hainbat aukera daude. Eskola publikoetan asko erabiltzen da Liferay, Google Labsen oso sartuta daudenak asko erabiltzen dute sites eskubide mugatuekin, beste eskola batzuk erabiltzen dituzte sektoreko enpresak Inika eta Alestia eta Eukamos eskaintzen dituzten intranetak edo sarbide mugatuko horri horiek. Eta bueno, nire iruditzen zait ere Moodle izan daitekela hoien artean, ez oberena, baina bueno, hoien artean beste aukera ba. Hone, ikusten badu hemen esate baterako institutonen web horria ikusten dugu han eskaintzen duela intranet, kasu honetan Liferay bidez, eta gero daka Moodle. Bueno, nik esaten, Moodle baldin badakazu, ja badakazu sarrera mugatuko web horri bat, ez duzu zertan beste bat asmatu behar. Ordu nik ikusten dut, Moodle-en sartzeko ja eskatzen dizu sarrera, ordun hor identifikatzen alduzu irakaslea, ikaslea edo gurasoa. Eta ordun ere proposamena da sortzea ikastaro bat, nik izena jarri diot irakasleen gunea, izango zela intranet bat irakasleentzako. Eta hemen Moodle-ek ze eskaintzen digu gauza asko. Nik bat nahi batzuk okurritu zaizkit, hortik hartzen baduzu ideiaren bat fenomeno, eta beste asko, gauza asko okurritzen zaizkizue. Iruditzen zait Moodle-ek eskaintzen digula komunikaziorako aukera handiak, zen eta ikastaro hontan zuzendaritza izango zen irakasle. Osea, irakaslearen rola izango zen zuzendaritza. Eta irakasleak izango ziren ikasleak. Komunikazioaren aldetik, ze eskaintzen digu? Bueno, gu sartzen bagara partaidetan, hor dugu irakasleen zerrenda. Hor dugu posible dugu, edozein irakaslek posible du mezu bat bidali beste irakasle guztiei, edo irakasle talde bati, edo irakasle bati. Gero bestalde batetik, berrien foroa aukera ematen dio zuzendaritzari, emateko abisoak eta egiteko deialdiak. Eta noski gero dugu, posible dugu ere jarri foro ireki bat, irakasleak planteatzeko gaiak. Un alde batetik komunikazioa. Gio beste alde batetik nik nire saio hontan jarri dut eskuineko zutabean jarri ditut hainbat zerbitzu irakasleentzako interesgarri diren hainbat zerbitzu. Tartean egutegia oso Moodle-en gutxi, nire ustez gutxi erabiltzen den erramienta potente bada. Moodle-ek ditu lau egutegi barnenean sartuta, zentrokoa, ikastarokoa, taldekoa eta personala, eta horiek ondo kudeatuz erabili daitezke esate baterako irakaslearen kuaderno digitala osatzeko. Aldi berean, egutegi hori posible da esportatu Google Kalendarrera
Eta gero ja Google Calendarretik posible dugu erabili o mobilean, Thunderbird, Outlooken edo beste aplikazio batean. Beste bloke bat jarri dut, adibide moduan, dokumentoa jartzeko, ni honetan ere pentsatu ikate heldutasun ereduak eskolei eskatzen die hainbat elementu bete behar dituztenak, dokumento batzuk ikusgai egon behar dira, ez dakiz, eta bueno, hau da modu bat dokumentuak igo eta edozein tokitan, edozein momentuan irakasle konsultatu alizateko dokumentuak. Tartean jarri dut bukaeran irakasle karpeta, oza, zarean konpartitzen den irakasle karpeta osoa igo daiteke drive batera, edo eskola publikoetan ere igo daiteke alfresko batera eta eskaintzea irakasleak karpeta ikusteko eskola etxetik edo edozein tokitik. Gero jarri dut beste bloke bat estekak non irakasleentzako interesgarri izan daitezke hainbat zerbitzu eskaintzen diren, esate baterako lotura zera hezkuntzako notak eta hutsegiteak aplikaziora edo matxuren parteak egiteko, normalen eskolek egiten dituzte Google Formeko parte batzuk, hori ere posible da hor jarri, eta baitara matxuren egoera konsultatzea. Beste zerbitzu bat oso interesgarri da booking system, erreserba sistema. Erreserba sistema, Moodle-en zera EAE-ko Moodle publikoan jarrita dago, da bloke bat booking system izena duna. Minutu bat, Bai. Bueno, eta erabiltzen da gestionatzeko gelak, multimedia, portatilak, eta bueno, irakaslek egiten dituzte bere erreserbak. Eta gero, zona zentralean, zuzendaritzak jarri dezake bere deialdiak. Klaustroak, prestakuntza saioak, eta bar, orduan hemen esate bateako, fijatzen bagara azkenengoan esate bateako, batxorde pedagogikoa, hemendik astebetera egin behar bada batxorde pedagogikoa, zuzendaritza taldea jar dezake wiki bat proposamena jasotzeko, bai. Bueno, gai ordena zabaldu, akta jarri, eta bueno, hainbat zerbitzu. Hortik aurrea, imaginatu ingo gea. Ze aukerak, mila esker, vale. Ander.